Euskarak ez du inoiz egoera privilegiatu izan. Ez da hizkuntza hegemoniko bat izan, ez da hizkuntza prestigiotsu bat izan. Eta ez du babestuko duen estaturik izan. Baina joan den mendean, euskaltzaleak ohartu ziren, hizkuntzaren garrantziaren kontzientziarik izan gabe, herriarenak egingo zuela. Eta horregatik, edorren ondorioz, hizkuntzaren berreskurapenaren aldeko mugimendu indartsu bat sortzen hasi zen. Eta horretorri ziren lehenengo ikastolak, kultur loraldi bat ernatu zen, hizkuntzaren ofizialtasuna eskatzen hasi zen, eta edabiden beharra ere argi ikusi zen. Zergatik, prentsak, irratiak, telebistak, istorioak eta historia kontatzen ditu. Eta denok erabaki nahi dugu, gure berri, gure munduaren eta gure errealitateren berri nola eman. Euskaldunon errealitatea euskaraz eman nahi genuela aldarrikatzen lehenak prentsa idatzikoak izan ziren. Hizkuntza txikiko agerkari bat dagoenean menpean, handiagoko baten menpean, horrek logika beti berdina eramaten du. Gai marginalak tratatzen dira hizkuntza txiki hortan eta gai nagusiak aktualitatea eta beste joaten dira hizkuntza nagusian. Orduan bi hizkuntza daudenean eta bat minorizatua eta bestea nagusia eta gainera 300 da gehiago milioirekin, badakizu bat kompetentzia hortan beti azpian gelditzera kondenatuta dagoela. 1977-tik 19-erako tarte hortan konfirmatu egin ziren gure eta orduan zeudenen kalkulu horiek. 1979-80 urte hortan sekulako krisia dago eta gelditzen direnek erabakitzen dute egin behar dutela prentsa euskara hutsez, hori delako berme bakarra euskarak modu normalean funtzionatzeko. Egin nahi dutela prentsa nazionala, eta beraz euskaraz bakarrik egiten alda prentsa nazionala, eta egin nahi dutela prentsa bat nun langileak izango diren komunikabidearen jabeak. Helburu honekin bertakoak militanteak izatea, baina aldi berean militantzian profesionaltasunez jokatu ahal izateko. Eta hortik etorriko zirela pixkanaka ekarriko genituela proiektu berriak. Tartean egunkari baten asmoa ja buruan zegoena. Edabideak laguntza handikoak izan daitezke hizkuntza komunitate txikientzat. Hiztunek ideia, arazo edo ikusmoldeak partekatu ditzaketelako bertan. Nolabait guaren ideia txertatzen dute, alegia komunitatea egiten dute. Horretaz gainera, hizkuntza indartuta garatzen dute. Hain zuzen hizkuntzaren probalekoak direlako, egunero sortzen dira kontzeptu berriak. Eta sarritan komunikabidetan erabakitzen da ze esamolde edo hitzekin izendatuko ditugu. Horregatik, estandarizazio prozesuetan edabideen garrantzia handia da. Euskal Herrian komunitatearen ideia txertatzen tokiko edabidek egin dute lan gehiena. Eta aldiz, hizkuntzaren estandarizazioa gehien bat edabide nazionalen eskutik etorri da. Hemen Iruñarrian, pas, zertarako behar dugu geure abezelako edabide bat, hain zuzen, jendea biltzeko, euskaldun jendea biltzeko. Eta nola biltzen da jendea, izan diteke denak, ez dakit, toki batean, ordu jakin batean elkartzea. Baina beste modu bada, bakoitza dagoen tokian, dagoela etxean, etxean, edo lanerako bidean, eta elkartzeko modu bada, irrati zerbitzuak eskaintzen duena, ez? Zertarako ba, gauza handiak eta txikiak kontatzeko, eguneroko pozak, eguneroko tristurak eta nahigabeak, laguntasuna, konpainia egiteko, eta jende horrek ere
hau oso garrantzitsua da, mintzalekua izateko. Kolektibo baten parte izateko, pues, behar dena da, konpartitu eta komunean dauden elementu horiek bizitik eduki. Ez? Eta kasu honetan, hizkuntza ez dago zalantzarik, komunitatea egiteko tresna nagusia da, komunikazioak egiten du, komunikazioak komunitate horri ematen dio, pues, talde izateko indarra, eta komunitate horrek behar du, barneko bere jenden arteko komunikazioa zuzen kolektibo izaten jarraitzeko. Bilera egin du goizean enpresarioekin, izquierda ezkerra, bestetik iruzur fiskala eta paradisu fiskal ezagitu da. Hizkuntza txikiek estandarizazioa behar dute eta handiek egina dute. Hizkuntza guztiek behar dute estandarizazioa, kontua da hizkuntza txikiek ez dutela egina. Hizkuntzaren eredu estandarra tresna zorroztu bada, bestela tresnak zorroztu gabe daude, lan horretarako. Komunikabideen lana alde horretatik estandarizazioari begira funtsezkoa da. Nik esango nuke eskolarekin eta administrazioarekin batera, bueno, hoie direla hiru zutabeak, hizkuntza bat estandarizatzeko. Gurean edozer gai atera daiteke munduko edozein bazter. Eta hori guztia eman behar duzu modu komunikatibo batean. Orduan, gero eragina izugarria da. Adibide bat jartzeatik gurean, orain dela 20 urte, euskaldun alfabetatuek ez zuten gaur bezala erabiltzen, eman dezagun, adostu hitza. Gaur egun edozein euskaldun alfabetatuk ulertzen du eta erabiltzen du. Orain dela 20 urte hori ez zen gertatzen. Hori zergatik gertatu da? Gertatu da poliki poliki arian arian komunikabideen bitartez zabaldu delako hitz hori. Orduan bidea zein da? Bidea da hizkuntzan bertan arakatzea, hizkuntzaren sustraietan astaka egitea ea hizkuntzak berak baduen baliabideren bat hori adierazteko. Lehen edabideak sortu eta garatzeko orduan, hizkuntza txikiak desabantailan ziren hizkuntza hegemonikoen aldean. Ez baliabiderik, ez tradiziorik, ez eta babesik. Horrek komunitate txikien menpekotasuna eta asimilazioa erreztu baino ez zuen egiten. Hizkuntza hegemonikoak bere egiten zituelako esparru guztiak. Gaur egun ordea, internetekin aukera berriak zabaldu dira. Kontutan hartu behar da ondorengo ideia hau. Norbere hizkuntzak bere egiten ez dituen esparruak, espainolak, frantsesak, ingelesak edo beste hizkuntza hegemoniko batek egingo dituela bere. Beti berbaitzen dugu hizkuntza gutxitu eta olako terminotan, internetek eraitzen dabena da, termino horrek baino beste batzuk erabiltzia. Eta euskera bihurtzen da, euskera global bihurtzen da, hizkuntza global ikusten du. Esan nahi da horrek territorioa libreagoa dela. Eta gainera euskera zeldu geinkela mundu zabalera. Horrek guzti zaldatzen dago kontzeptua, eta asko dakago itxeko horretan. Internetek ez dago derrepente komunikazio sistema guzti aldatuko. Baina egisa da, jarri da bela, ez bakarrik hizkuntza komunitate handiko enpresa erraldoiak esaten guk zer nahi duen irakurtzea, herritxarra bera da informatzaile. Eta herritxar horrek asko ez izan arren bebatuta, informazio kanal oso potente izaleike. Demokratikoagoa da? Bai. Eta gainera, merkiagoa da, beraz, askok engenke informazioan lanketa tresna honekin, eta etorkizuna horti dator, baina etorkizuna gaur da bebai internet. Internet daukana da diversidadia, izan beba esaterako
hau izalike portal bat generalistia, komunidade txiki batekoa, baina generalistia, izalike moduan berria, komunidade handitxokoa, baina generalistia bai, baina internetek ematen dagoen aukera honena da, gauza txiki askon batura ileikela. Euskal komunitatea osatu leikela, gauza txiki eta berezitu askokin esaterako. Bat, sukaldean.com, sukaldaritza, baina euskara utzian, baina remoduan izalike musikako webgune bat. Tratoko dea musika estilo diferenteak mundu mailakoak, baina euskaldunenak be referentzia bat euko. Ero teknologiakik lotutako webgune bat. Ero izalike bakarrik euskarazko tokiko telebizten adan webgune bat. Eta horrengo dia itzen dian erreportaje guztiak. Bai kiroletakoak, bai kulturakoak, bai politikako eztabaidak, danetik. Eta izan leke moduan tokiko telebiztena, ba, adibidez, kantuakin lotutako webgune bat. Hau da, ekimen bat, 800 piku ume euskeraz kantuan jartzen dituena, ekimen telebiztako ekimen bada, baina beran jarraipena dauka blog baten, eta bere zitua da zela baitz. Bakarrik ona sartuko den jente asko dago. Generalistetik datorrelako edo zuzen-zuzenian. Baina olakoa dare euskeraz, mila, komunidad txikisak be, elikie, ze kostuz be ez da horren beste. Hizkuntza txikiek irratian eta interneten dituzte aukera gehien. Ahozahokoa delako komunikazio modu naturalena. Eta internetek eskaintzen dituen aukerak guztion esku ditugulako. Hori da asteko modurik errazena. Eta horrela, tokiko hizkuntzek espazio berriak irabaz ditzakete. Eta hau ez da baztertzailea hizkuntza hori ezagutzen ez dutenekiko. Hau da, hizkuntza bat bestearen mailan jarri nahi izatea. Horretarako garrantzitsuak dira hedabideak, baina baita ere hizkuntza bera arautzea. Hizkuntza estandarrak sarritan hasieran ulermen arazoak sor ditzake hiztunen artean. Baina hizkuntza guztiek egin duten prozesu bada eta beti ondo atera da. Ezin dugu gehiago itxaron. Egia da, interesak batu eta konsensuak lortzea gauza ederra dela, baina batzuetan ekimena hartu beharra dago. Gaur egun, jende askoren aleginari esker, Euskal Irratiak ditugu, Euskal Egunkariak, Euskal Aldizkariak, Euskal Telebistak eta Euskal Edukiak interneten. Hori guztia daukagu, jendea konturatu zelako, kultura edozein armada baino eraginkorragoa izan daitekeela herri baten jarraipena ziurtatzeko. Jendea ohartu zelako, elebitasuna ez dela bidea hizkuntzaren geroa bermatzeko. Jabetu zelako komunitatearen bihotzari begiratu behar zaiola. Bertan eta bertakoentzat esan zuelako. Hitza eskuetan hartu zuelako. Gure geroa hizkuntzari lotua dago. Argirik sartzen ez denean, epeltasunik ez denean, niretzat arroz naizenean, bakea urrun